Bueno, hola, nintzen az irati eta gaurkuna aurkeztuko dizuet Maria eta biok liburue. Bueno, liburu hau idatzi dau Miguel Gallardok eta liburu honen protagonista da Maria. Horretik ditzen da Maria eta biok. Eskerrik asko, eskerrik asko. Eta bueno, bizitza errealien Miguel da Marian aita eta Maria da Miguelen alaba. Bueno, ez dakit ulertzen duzu, baina bueno, jarraituko dugu. Gaur egun Maria dekoz 20 urte, liburu hau idatzi zalako, bueno, argitaratu zalako, da 7 urte, oza, que 2012an. Eta bueno, ba, liburu hau, bueno, historia hau gertatzen da Kanarietan, udako hilabete berotsu baten, eta liburu hau da hilabete berotsu horretako egunkaria zebaitik. Ba hemen agertzen die, gertatzen dien gauza dark hilabete horretan. Piztenara juten diela, playera juten diela, bueno, gehiago jakin nahi bozu, irakurri biko zu liburu hau, eta bueno, komiki hau. Eta bueno, bueno, astu eta gauzat esatien. Maialdeko autismoa, eta zoritzarrez, ba, batzutan aurkitzen diez, ba, egoera dezeroso batzutan, eta liburu honek erakusten dauz haietako batzuk, eta bai agertzen da autismo duen pertsona bat baselan ikusten dauen mundue. Kasu honetan Maria. Eta bueno, ba nire ustez da liburu oso interesgarri ze, ez badakizu gai honen buruz asko, ba dekozumen aukera ezin hobe bat ikasteko, eta bueno, nik gonbidatzen zatut hau irakurtzen, ze benetan asko ikasiko duzule, eta banda nahiko divertigarri ze, zenik barre batzu bota duaz liburu honegaz, eta bueno, ba, gonbidatzen zatut irakurtzen, eta bueno, ba, inkasu mesedez, eskerrik asko, eta agur!